institutuan geundela, 14 bat urterekin, ja aurretik entzuten genituen taldei beste batzu deitu genizkien eta hasi ginen haien materiala eskuratzen, ez? Gure eskutara heldu zen lehen zuzeneko bideoetako bat, hau izan zen, baina VHS-ean. Eta egia esateko VHS hori ez dakigu non dagoen, bez? Bintzat ez dakit non dagoen. Hainbeste aldiz ikusten nuelako, ez? Hori, ez egoen YouTube, ezen orain bezala, ez? Lehen hartzen genuen bideo bat eta mila bideo ikusten genuen. Eta hori, gero hasi ginen haien kontzertutara joaten eta 2000 urtean, hori da, 2000 urtean, Zutagarrak atara zuen disko hau, zuzeneko hau. Gogoratzen hasi joan ginela Bilbora, Zutagarren zuzeneko diskoa ataratzen dela, ez dakiz zer. Eta bazegoen denda bat Arizel deitzen zana. Eta bertan bazeukaten Zutagarren lehenengo kanta jarrita, disko honetakoa. Eta soinua hainbeste aldatzen zanez konparaute euren estudioko diskotik. Eta nien desetan dira, Zutagar da, ditu zer soinua eta zamanika mutil, uste hori da, horrela zabaltzen da bigarren CD, diskoletako bigarren CD. Bueno, gero ja hemen ikusten da, ez? Gero Apurdo Berango disko ere atera zuten, disko polita, hemen ja ikusten da, ez? Egunkariaren alde, eta politika mailan mila debeku, kontzertuek, egunkariek, alderdi politikoak, debekatuta, eta itxelesko bildurra, tensioa, ezin ondo lo egin, eta beldurra askorekin bizitzan genituen urte horiek. Baina, hor geratzen dira kantak guzti horren azalgarri edo.